Goaita telebistara. Zeta deitzen diogu Igatza zuzenean delako. Lehenago, ekerri eta bizi bezain zordoz maletak duzu genituen bakoitza gure txaboletan. Gero, eguzki lore bat egin genuen, espero genuen gauza guztiak igarri. Eta denen partez, asko piratu zuten, etorregea bat. Ondo pasatu eta lagunak genuen. Jolasatuk egin ondoren, banin lekura joan ginen. Horik gero, arratsaldea zenez, gaubela prestatu eta gure taldeak, sei taldeak aurkeztu genuten dantza eta antzerkia egin. Eta azkenik, ohera joan ginen kantu batekin.
Bera, borroka izugarri izango da. Daude guzti eta borrokatu behar dute, batea lortzeko haien artean. Eta batea lortzeko beharrean. Giltza bat, bi baitu eta muleto bat. Baitu bat egin atretetan. Aurkitu dugu tribu bat hemen zuatzen, ezak egun honetan atera den, baina aurkitu. Ahora me voy
Gero!